Batoz. Txanoko muñetutxu be. Igarri genuen, iragarri genuen kantaldi bat izango zala. Eta bueno, egia esan, urte osoan ibili gara kantu bat bertzoen aitzakia hartuta, ezta? Bueno, eta gau, benetan, bertzorik kantateko ez dotzueko eskatuko, lan orokorrean edo egiteko, are gitxi hau hemen laugarren mailatik etorri sarien ontzat, ezta? Sarien hori. Baina bai, urteak zehar, abestu duguza, bertzo kantu horrek kantatzeko. Eta bide batez, hor liburuzkan, ikusiko dozu zelan dauzen, euskal kantu batzuk, bere bai, Euskal kantu batzuk, ezagunak izango direnak zuentzako. Horrez aparte, 6. mailakoek, euren bertzoak egin abez, eta gero, erakutsiko dozkue, euren bere badakiela kantatzen, Horretarako, gure entzeguak eta egin dugu klasean, eta gero, erakutsiko daue, euren bertzoa, zer egin aben urtean zehar. Bueno, aztera goaz, baina ez, esan barik, eskuartean liburuzka bat dekozuela. Liburuzka hori, mesedez, gero bueltatzeko da, Gero beste eskola batzu eta beharko da bezalako kanturako. Hala da, ze ondo tratau, liburua, eta gero bakotxa zuen tutoriari edo aldereñoari gote botze zuen, gero are ona ekarriko da bez. Konforme? Bueno, aztera goaz eta leheneko kantutik, baina ez aurkeztu bari ben, hemen noretik abizen, gure gitarra jole puntako eta aparta, Aitor Rubio, zuekin! Abesteko gogoak etorri zaren eta venga, aztera goaz, azteko leheneko horri aldean, ikusi noanean. Ia gozo hieke, Portugaletetik entzuten da. Ikusi nuenian, zure hilerantza, abazue. Ikusi zaidan maitia, zortien erratza. Hora! ikusi nuenian, zure belarrian, ikusi zaidan maitia, zaren horria.
Gure gora berak izaten gendu zan, irakasle, gurasoekin, eta barre
horrekin, ez da? Beti ez geuden konforme, eta nik uste dut denborak horretan ez dira ibeste aldatu, ez da? Zuek dandanatan esari konforme egongo irakasleekin, gurasoekin, edo bai? Zer, konforme zauzie, gauza guztiekin? Bai! Bueno, ba, honek erdizka, ez da? Honek bere gora bera zituzten, eta bertzoak egin zituenak, holan, egite be. Laugarren, seigarren orrialdean, aiz zapotxin, daugagu. Aiz zapotxin, ez dago zegin, gurasoen airakasle. Ez bat hartuago. Aiz zapotxin, nola dezago egin? Aldatxalo. Gurasoen airakasle.
lehenengo eta behin, isiltasun apurbe, behar daure, kanturako. Ze euren abotzak, ondo entzut beharko duguz, euren abotzak. Bertso batzuk prestatu dozku ez, hortxe ibili gara urte osoan, euskeraz egitea zala, euskeraren garrantzia, hizkuntza komunikatzeko tresna modun eta hainbat gauza komentatzen, eta horren emaitza, bertso honesek, dire. Aitorrek emon alda autonua igual, ez da? Ready?
egingo dugu. Eta hasiko da Markolo Maritxuri esaten modo romantiko. Ia, hiru doinu diferente. Lehenengo doinua, lasaia. Bigarrena harina, eta hirugarrena, sorpresa. Maritxu nora zoaz esan dugu jende asko dago hemen kantuan, bertzotan, dakiena eta jakina. Lehenko gai berari lotuz, kantuzaletasuna, euskera, hizkuntza, komunikazioan, ez dugu dara esan, seigarren bekoek ere badokate, zer esatik ez da?
Zue, kantumen, Ai! Janiz, aurrera! Pero hori, txanoa, hori oso guapa zara, txanoa zerteko. Bueno, ia! Jakina, horre bere bertzoak egin horrez, baina, badakizue gauza bat? Seigarren bekoak oso exigenteak direla. Nire esan doztie, kantoko da bera, baina baldintza bategaz, izinik egoten bagara. Izintasuna badago kantako da bera. Bestela, jai izango dugu hemen guztiok, Ja, zelan izintzen garen? Bueno, I
oiuka, eta hori, azkenean alkate jauna esatuko dugu, eta ez dakit ezetean etorriko ona, kantalia zapustera, orduan, volumena zaputxu bat, apaltxu dite bagara, asko sobeto, kontuz gero, Iñakia ezautuko duzu ez da, horri aldean, venga ba. hasi behar, pentsetan ez da, noizbait honek bukatu behar dagoela. Baina, bueno, lehenengo gure tarta honeri gita batzuk jarriko dotzaguz. Eta lehenengo gita, hauzen izango da, bukatu baino lehen hau, jakina, isilik dago. Hamasei garen hori aldean, nekozue kantu hori, danon ezaguna izango da.